bizikletaz ibiltzean altzarete, haitzak jartzen dugu Euskal Herrian askotan, ez da? Gurean eguraldi txarra egiten duela, euri asko, Europa mailan, naiz eta euri egin eta hotza egin, gu baino askoz gehiago erabiltzen dute bizikleta, gurean gero eta gehiago, baina horretarako bidegorriak ere behar dira, ez da? Zein garrantzitsua den, esate baterako bizikleta garraio bide bezala erabiltzea, klima larrialdiaren inguruan. Hainbat datu eskainiko dizkizuet oraingo honetan, begira, atera ditugu CO2 emisioak, ezta? Gainerako ibilgailuek edo tresnek bidaiatzeko erabiltzen ditugunek CO2 sortzen dute, zenbat eta handiagoak orduan eta gehiago, ezta? Bizikletak noski erabiltzerakoan behintzat ez du bat ere CO2 sortzen, autoa erabiltzen dugun bakoitzean, gramo eta kilometroko pertsonako 150 gramo sortzen ditugu, hegazkina erabiltzen dugunean pertsonako 285 eta bidaiari ontziak, bidaiari itsasontziak, handi horiek erabili ezkero, 750 gramo kilometroko eta pertsonako erabiltzen dugu. Beraz, izugarri kutsatzen dute handi horiek, baina gure autoak ere egunero, eta gainera bakarrik ibiltzen bagara, 150 gramo CO2 sortzeko gauza dira. Ez da horre bakizue, nola gero klima larrialdian bere eragina daukan, negutegi efektuko gasa baita azken batean. Airearen kalitatea, noski, guk kutsatu egiten dugu, gainerako garraio bideak erabili ezkero, bizikletarekin bat ere ez, hau da gaurko datua. Munduan, noski, airearen kutsadura hori aldatu egiten da, Kuwaiten, gaur ikeragarri ez da gize gertatzen den, baina 174 partikula txikienak aztertu ditugu, metrokuboko, 174, Minneapolisen, Ameriketa Estatu Batuetan, 105, Sevillan 30 eta Bilbon gaur bertan, eta izan dugun giroarekin, 14 nolabait partikula dauzkagu, ez da, mikrogramo metrokuboko, eta munduko osasun erakundeak esaten digu, gomendioa, 10 izatekoa dela, nolabait osasuntxua izateko edo, 10, ez da, atera kontuak nola gauden alde horretatik, ez da, bizikleta erabili ezkero hori ekidingo genuke, eta gero ja, bukatzeko, hirietan erabiltzea ze garrantzitsua den, hiriak bero irlak dira, uda partean gure hiri handietan asko nabaritzen da hori, noski, temperatura jaitsi egingo litzateke, gehiagok bizikleta erabiliko bagenu, ezta? Izan ere, normalean auto erabili ezkero, hiri barruan, berez dagoen temperatura gradu eta erdi igotzen dugu, trafikoarekin eta, gero kotxe gainera aparte CO2 sortzeaz gain, motorraren berotasuna, pneumatikoena, frenoena ere hori gehitu egin bazaio, eta gero, noski ez, bidegorriak egin ezkero, asfalto nolabait kopurua jaitsi egiten da eta berdeguneak igo. Ez da beraz, 4 gradu jaitsiko litzateke hirietako temperatura, gutako asko eta asko bizikleta erabiliko bagenu, hori gaurko hausnarketa ez, munduko eguna da bizikletarena gaur ikustu ere.